Pello Reparaz naiz, musikaria, eta estenatokiz estenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna, eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da, Euskalonski. Mugarik gabeko euskaldunak munduan. Hello, Euskalonskiok. Gaur, etxe horratzen hiria bisitatuko dugu, New York City. Hiriaren handitasunaz gozatu eta haren magia sentitzen ahaleginduko gara. Eta kontuz, sentitu esaten dudanean, sentitzea zari bainaiz. Gero, lagun zahar bat bisitatuko dugu, baina akaso ez dugu aurkituko bere Wall Streeteko etxe handiegian. Hemen egongo da bera. Igual horko lehi horretatik, ez dakit, eh? Izan ere, Wall Streeteko oztasuna baino askoz ere interesgarriagoa da Harlemeko berotasuna. Askoz. Encantada de haber conocido un machote así de grandote, que una pena que sea una viejita de 90, porque si no, quién sabe. Baina dena ez da izango ligatzea. Irakurtzeko parada ere izango dugu. Hau da, New Yorkeko liburutegi publikoa. Ezaguna egiten zait. Eta jatekoa, eta edatekoa. Baina tira, kontatzea baino, hobe izango da ikustea. Eskalonski! Aitor is like this. Hey, America. American Dream-a motxilan sartu eta lorik egiten ez duen irira etorri gara. New York, zementuz eta kristalez jantzitako oiana, filmetan 11 aldiz ikusiarren aho bete hortz uzten gaituen iria. Kea, argiak, zarata etengabea eta galtza bete amets. Postaletan ikusi hoi ditugun etxe horratz erraldoiak eta haien azpian mila koloreko jendez osatutako inurritegi handia. Eta inurri bakoitzaren baitan bizitza txiki bat, edo bizitza handi bat. New York ezagutzen hasteko auzo famatu batera joango gara, Harlemera. Gospelaren auzo txiki eta batzuetan arriskutsua da Harlem, nagusiki arraza beltzeko jendea bizi den eta txirotasuna askoren eguneroko ogia den auzoa. Han Ruth Gimera aurkituko dugu, Basauritik datorren aktorea. Hey! Kaixo Ruth! Haupa! Zermoduz! Ondo alkazu? Ongi! Galtzea, bizitan! Bai, bai! Bueno, ba, aldu zara, nahi duzu etxera torri? Ere bizitzara? Bai, hau bai. Zidan iretxea. Zure pixura goraz? Bai, baina, bueno, gorantzaego aurretik, zera, edifizioaren baldintza da, kasera ezagutu behar dugula eta berak bizto bueno eman behar dizu, ez bazaizu inporta. Horrela da, benetan? Bai, ezke Spanish Harlemean gaude. Zunik ez dakat inongo arazori nipozik. Horren ulertu. Ea onartzen hauen, kusiko. Ai, kusiko dugu. A ver, burukatu behar. Guazen. Mercedes. Hola, mira, vengo a presentarte a un amigo para que le des el visto bueno. Hola, Mercedes. Pello. ¿Qué tal? Pello Mercedes. Un placer saludarla. ¿De dónde es usted? Yo nací en Cuba. ¿Naciste en Cuba? Pero mi mamá me llevó a Puerto Rico de 6 años. Pero Mercedes, tú aquí viniste y montaste un imperio. Empezaste de la nada. Bueno, sí, porque no tenía ni en qué más caerme muerta. Entonces estaban vendiendo los buildings regalados, vendiendo las casas estas regaladas. Yo pagué estas por $1,500. Ha cambiado un poco esto ya, ¿eh? ¿Tú sabes cuánto te ofrecen por un apartamento? ¿Cuánto? $3,000,000. ¿Aquí? Pero I'm going nowhere, you know. I don't need no money. Mm. I need tranquilidad, que es lo más importante, ¿verdad que sí? Mm. ¿Y cómo era esto? ¿Cómo era Harlem? Harlem, era malísimo, ¿sí? Pero era buenísimo. Pero antes era mejor en muchas, porque te estoy diciendo, mira, había veces que tú ibas para trabajar por la mañana y tú no podías tener miedo nunca porque siempre había mucha gente en la calle. ¿Tú te acuerdas aquellas sillas de playa de antes que sí. se echaban para atrás? Mm. Con las mujeres sentadas en la espalda, bebiendo y fumando y no trabajaban, viviendo del welfare. Pero después cuando empezó la droga... ¿Cambió? Lo tuvo que cambiar todo, pero... Esto me ha dado mucho, este país me ha dado lo que yo nunca pensé. Este es el país mejor del mundo.
Que me perdonen ustedes si se así lo ve usted. Así lo ve usted. Lo veo yo por la sencilla razón de que me dio lo que yo nunca tuve. Uh-huh. Y que pude hacer todo lo que quise, pero pobremente. Pero los pobres aquí no somos felices desde que vino Trump. O sea que usted no votó por Trump. ¿Está loco? No, no, no. Mira, por malo que sean, los demócratas son mejores. Encantada de haber conocido un machote así de grandote, que una pena que sea una viejita de 90. Oye, ha sido un placer, Mercedes. Porque si no, ¿quién sabe? No, mucho nivel, tiene energía usted, ¿eh? Cuando yo era jovencita, no era así de feota. Te voy a enseñar un retratito para que tú veas cómo era la señora. Y me casé 4 o 5 veces, pero no importa, porque los boté toditos, se murieron ya. El último pobre. Con tu último marido. Este es tu último marido, su último marido. El último, el que se murió también. ¿El cuarto, el quinto? ¿Perdió la cuenta usted? La cuenta, son 4, 5, perdí la cuenta. Pues eso. Y ahora que se murieron más ligeros. ¿Y quién es usted, la foto? Mira qué guapa. Preciosa, ¿eh? Espectacular. Último marido. Bueno, ahora estoy diciendo que si hubiera estado joven, a lo mejor le pongo la mano aquí. Así harías muy bien, yo también se la pondría. Hi, Sam. Onde está cultuada? Ah, bueno, no espero, ¿eh? Sam. Sam. Hi. Policía. Sí. Sí. Terrible, terrible. Uy, qué catorra, ¿eh? I love to see you walk. Baina, hemen, zuk, zineman, publizitatean, teatro segiten duzu? Ba, danetatik egiten dut. Ni arteko kidea naiz, Jon Strasbergen antzerken konpainiako kidea. Eta ba, egiten dut doblajea, filmak, orain arituko naiz, estrenatuko dugu urtarrilean Lear erregearen adaptazio bat, eta ni naiz zuzendari laguntzailea. Mm-hmm. Saltza guztietan, zuzendari laguntzailea. Bai, orain dik ez naiz Broadwayera llegatu, baina off eta off Broadwayen aritu izan naiz asko. Bai. Aizu, doblajeleanetan nibilizarela esan duzu, ez tokatu zaizu egitea? Detariko? Bai. Egia zan denetatik. Adibidez, bueno, aurten JCPenheren iragarki nazionala egin dut Merkatun Latinoaren tzat. Merkatun Latinoaren tzat? Bai. Horrez esan nahi du. Ze azento... Ba, hitz egin behar duzu gaztelaniaz, Suramerikako azentoarekin. Ah, nola da, bota zerbait. Oh, pues fíjate, no me miraste, que estoy aquí en el suelo y soy bien sabroso. Hori ere, holako latino... Bai, bueno, hori nahiko iragarki frikia zen. Bai, ez? Estatu Batuetako gertakizun garrantzitsu eta krudelenetakoa izan zen 2001-eko irailaren 11-akoa. 2001-an memoriala eraiki zuten bertan bizia galdu zutenen omenez. Eta han geratu naiz Vito Jabrilarekin, New Jerseyko bizilagun Euskalonskiarekin. Irailaren 11-ako egunura nola bizi izan zuen jakiteko. New Yorkeko azarazu? Ez. Ez, New Jerseykoa naiz. New Jersey? Bai. Bertan, alboan. Kutxe baratara. Batzuetan. Zergatik Vito? Nire ama italekoa da, eta nire aita Pennsylvania jaio zen. Zein da zure konexioa, zure kultura horiekin? Ez dut konexio handia, paprika eta vodka bakarrik. Paprika eta vodka bai? Bai. Ah, bueno, hori ez da gutxi, hori ona da. Hemen elkartu gara, zona zeroa dugu hor, hau leku garrantzitsua da, estatu bat arratentzat. Bai, noski, leku garrantzitsua gorentzat, jente asko hil zen, eta Amerika, triste, eta arraro, eta iluna sortu zen. Arraroa, triste eta iluna Amerika. Bai. Eta nola bizi izan zenuen zuk hori? Nola bizi izan zenuen, egun hartan, non zeunden? Ni nire unibertsitatean nengoen, lo egiten duen, eta nire
Neskala Gun, Esnatu Ninduen, eta Ali Berean, Telebistan, eta Realitatean, Ari Nintzen ikusten. Zaten nuen pantallan, dorreak ikusten zenituen, eta leioti begiratu ere, dorreak, ezta? Txindutua nengoen. Sobrepasatuta, txunditurik, erabat. Txindutu, bai, erabat. Egun hartan, dena aldatu zen. Dena aldatu zen. Estatu batuen zat egun garrantzitsua. Bai. Egun oso garrantzi zua. Tito, azaldu behar didazu. Nen dut. New Jersey biziden tipo batek, zergatik ikasten du euskara. Horren dela, ia hoge urte konzertu batera joan nintzen Philadelphiaan, eta negugurriak, negugurriak, en besti... Eta besti? Kolore bizia, izin du kolore bizia, arrazak, herriaren kontra, kolore. Philadelphiaan, eska konzertu batera joan, eta rekopilatura bat eruzin zunenean, han negugurriaken abesti bat zegoen. Bai, entzun nuen abestia, ez nuen ulertu, zer, noski. Zer ulertu. Eta gero, Brooklyn eko, usko etxera joan nintzen. Oso divertigarria zen, baina hizkuntza gutxitu dunak ikastea oso zaila da. Ez da, normalean ez da go galebiderik, ikastea internetez eta liburuz oso zaila da. Manhattanen kolore bizi hauen parean, eta negu gorriak esker, estatu batuar bat euskaraz, hemen. Bai. Gauza handia da, gora negu gorriak. Bai, gora negu gorriak. Hau, bai. Gogoratzen alduzue Ghostbusters filma, New York iria mamuz betetzen zuen filmura. Bada orain bisitatuko dudan tokian filmatu zen, New Yorkeko liburutegi erraldoian. Ez ezazue pentsa ordea, mamu bat agurtzera noanik, ezur haragizko lagun on bat baizik. Ea ezagutzen duzuen. Kaixo! Kaixo, kirunen zer moduz? Kaixo, peio, oso ongi. Bai, ez ez plazterra zu ezagutzea. Bai, niretzat ere, bai. Kuriosu hemen ezagutzea, New Yorken, baina... Bai. Du nore karri nautu, azaldu dira zu pixka. Hau da, New Yorkeko liburutegi publiko. Eta hemen nago lanean. Hemen nago gana ez lanean urrengo urte osoa. Zure lantokia dau. Nire lantokia dau, bai. Eta nolatan? Ba, eman didate, liburutegi publikoa ditu sormen beka batzuk. Eta bat, tokatu gintzait. Tokatu edo irabazi, ez? Irabazi, bai. Beka bertan zertan datza, esan dute, hemen hilabetera matzu pasa, edo zema demora pasa behar dut? Bai, urte bete pasatu behar dut, urrengo liburua hemen idazten. Hori da beka? Hori da beka. Bukatu edo ez, berdin da. Eta hemen tipikoa da, hemen geratzea, jende asko geratzen da, lehoien aurrean. Eta lehoien izenak ere oso berezio dira, bi lehoi dira, bat ala pazientzia, eta bestea da, kemena. Nik uste dut? Oso importantea, liburu bat idazteko. Bai, ez? Behar dituzu biak, ez? Biak behar dituzu. New Yorken zaude, eta ze ematen dizu New Yorkek igual Euskal Herriak ematen ez dizuna, ez? Inspirazioa errazago eltzen zaizu, edo ze... Distantzia. Hori bai, azteko, ez? Bai, distantzia, bai. Eta gauza bestera batera ikusten dituzu, ez? Euskal Herretik kanpora eta lasaitasuna, ez? Hemen egon aiteke idazten ez dakitzen bat ordu, beste zer egin gabe, eta beti dauzka gauzak egiteko, eta mila gauza. Lehenengo azara esaten dira New Yorkek lasaitasuna ematen dira lehenengo pertsona zara. Niri bai, lasaitasuna, eta gainera, iria berak idei asko ematen dizkizu, kitzika asko, eta idei asko sortzen dira irian bertan bizita, ez? Zaten da ondarrutar bat polako, Ba, erraz. Bai, ez? Tipa. Bai, ondarrutarako zeu kanpora joatekoa gara. Zerkoki egin duguna izan da, Juan. Bai, ez? Eta gero bueltatu hori, bai, Aztu gabe. Aztu gabe, gero bueltatu. Baina Juan ere bai, atera eta ozeanoak ikusi eta... Goiz osoa egoten dira lanean, eta gero, bazkal orduan, bildu egiten gara eta hitz egin. Baina, soli, bazkal orduan.
Bakoitza bere. Bai, beste ordu bestia dira lanera. Eta zunun egoten zara. Bai, hemen, hemen. Hau da zurea. Bai. Bula da txukuna, Bai. Zurea, bakarrik zurea. Nire bakarrik, nire bakarrik. Txukuna, Bai, nire. Txukatu bot, zara eta ez. Izan zen, bai. Hau, sorteo aiten dute. Orduan, bulegoen sorteo. Zosketa izatea. Zosketa hori. Ah, Eta, tokatu zitzaidan amairua. Zaten, joan, maio, izan gara, okerrena. Eta, sekurakoa da. Igual onena da, ez? Igual onena, ze argia dauka, lehioa, liburuak, ez dakiz, Nuen olakotan, amairu eta olako asuntotan nuen sinistenik eta hau ikusetak gutxiago. Bai, hori da, hori gutxiago. Elegante, Ba, iaz egon zen, oso idazle hemen famatu dena, Lorri Mur, eta bulego berean egon zen, eta, bueno, ba, espero duzu zegeatzea. Hori lujo bada, Hori da. Presio pixka bat ere, ez? Horrek sortuko dizu. Ke, ba. Tolako inguruan, olako... Ez, kontrakoa, kontrakoa. Konfiantza ematen dizu, oso eroso nago, konfiantza ematen dizu. Oso nada beste nobela gilekin baitz egitea, norbere nobela, eta zalantza bat dituzu, bere ikusu... Iritzio eskatu, ba, kanpotik askotan gauzako betu ikusten dira, ez? Oso, oso, oso eskuzabala dira horretan. Ze pasada, ze... Hau aldatu, hau ez, eta ze... Dena da kanpoko New Yorken, denak etorri ziren handik edo hemendik, eta oso denbora laburrean eraikitzen hiria. Konkistatzaileak izan ziren batzuk, Europako txiroak beste batzuk, eta abenturazaleak azkenak. Esan didatenez, horietako bat dugu Guillermo Zubiaga, abenturazale amorratua. Askatasunen estatua ikusten da hemendik, argi eta garbi. Bai. Uste duzu Amerikarrak aske direla, aske sentitzen direla? Zer egiteko? Ezer egiteko. Ezer egiteko? Esan zetan hau, baina, eri ez dakit nola dira, zi. Funtsezko gauzak egiteko ez dituzu, aukera gehiagorik. Adibidez, politika arloan, adibidez, uste duzu, bai, libera esan dela, erakitzeko nork gidatuko duen herria, baina nintza guztiak dira gauza bera. Zer, nor da libre edo aske, azken finean, gari egun? Niretzat, txantxetan askotan esaten ditut gauzak, baina esaten dut nire kumeak unibertsitatetik at daudenean, etorkizunean, ni prest nagoela off the grid bizitza hartzeko. Off the grid? Ezagutzen dut zuen off the grid da, ba, zure kasaz bizitza ba, baso batean edo, edo irla basati batean, bai, guztiz. Ba, interneta gabe, telebista gabe, zer gabe. Ez du nik ikusten denan ura, honek bai ematen dira lan iri askatasun sensazioa, bai, ikusten dudanean. Bai. Ba, azken finen gure planeta lurra daiko izena, baina izen izan behar leke itxasoa. Ja, ez, itxaso gehiago dagoelako. Aproposagoa dirudi, ez da? Iru laur denak itxasoak dira. Ba, hemen justu erdian ikusten duzuna da askatasunaren dorrea. Eta hori iraiki zen gutxi gora bera iru edo lau urte, ba, dorre bikoitzaren ordez, zitu zirenetik ba, gaur arte. Eta gero, eskerraldea ikusten duzu Nueva Jersey. Nueva Jersey eta Manhattan irla zatikatzen du Hudson ibaia. Eta gero, Zubia ikusten duzu, Zubia beste aldean dago irla luzea. Baina, leku oso, oso erakargarria da benetan polita. Balestaleak Terranovara etorri ziren moduan zuere etorri zinen. Zu haiek itsasokoak sentitzen ziren bezala, zu hemengoa sentitzen zara? Ba, nik uste baietz. Hainbeste urte eman ondoren, eta nire nire seme alabak hemen jaioak dira. Eta, bueno, baita ere, lehentasun, maiko lehentasuna daukat lurraldeari, eta nik erabaki nuen Amerikarra bihurtzea. Ez zen zerbait nire inpozatu zidaten azta, orduan, bai, bertako sentitzen az. Ez emat urterekin etorri zinen zuena? Hama sortzutuekin. Hemen sortzi. Bai. Hemen sortzian pasa eta hemen zen bat. Hemen nogeta zei eta piku, bai. Horregatik, erdi euskalduna, ia erdi, ez, gehiago. Bai, demora gehiago pasatu zuen hemen, ez? Eta zeure familiak zer dio, ze... Bueno, ez dut uste oso posik daudela, baina, bueno, ez dute zer egin. Berak nahi zuten ni nolabait atxerrian hasitzea. Eta hi plana ondo atera, ez? Ez dakit, Botipo batek esan zuen bezala, nahi baduzu zure kumeak, semealak gertu izatea, ez da egok eman eskuntza gehiagirik, batez ere atxerrian eskuntza. How many roads must a man walk down before he got in a man? How
zer. Guillermo, animatu ba, zara dagoatzen, eh? Bai! Ba, bi, ba, bi, iru, lau. Badago traje beltzez jantzita mundu osoa kontrolatzen duen kale bat, Wall Street. Ibai Bigil zinemagile zarauztarrak ondo ezagutzen ditu kale famatu honen nondik norakoak, han baitauka lantokia. Wall Streeteko otsoa topatuko ote dugu. Kaixo. Zer modu? Epa, peio, zer moduz? Ongi? Ondo, hemen txea biltza. Ah, izain dugu hau? Hau txaka da. Txaka? Bai, politia. Ozka egiten du? Bueno, normalean ez, eh? Aher, niri. Ez hartu du, euskalduna nahi zela eta ez dira euskarik egin. Politia... Berotuta da, ebile hemen, baina, bueno. Nahi ez? Bueno, formal, David. Aizu! Barkatu, baina esan behar adizut. Enuen hau, espero. Wall Streeten lan egiten duen tipo batekin gelditu naiz. Uste nuen etorriko zeinela trajeatuta... Keba, keba, ni trajeatuta, inoz. Ni beti hola etortzen nahi, ez da normal, bai, bai. Nuen egiten duzu, egiten duzu, ba. Ba, nire dakaz hemen nola produktora txiki badakau, Oblivion film izena dakala, eta baina bi urte gabiltzala bertan lanean. Produktora bat? Bideo gintzen ba, batez ere zine eta komertziala. Bueno, ni txakurrakin ezin nahi zartu, baina igual zuki metatu bai azu, oze? Txakurra egin ez, otxoai uste egite sartzen, baina txakurrei ez, ez? Ez, txakurrei ez, otxoai bai, ba, dirua dakatelako. Vale, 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 vale. Nik aterko dizut kafea, lasak. Vale, azker kasko. Ice coffee with milk. Ice coffee with milk. Ezkarek asko, gobernun, eh? Porque egiten duen beruakin. Baina, zu freskoa, nik hartu dut... Bero, hartu dut... Amerikarra esan dut duen ondiena. Baina, begira, nik flipatu dut, eh? Hau da... Beltz-beltza, eh? Baina, azpila, ba, gainera. Zago ez gaude horitua kontara, eh? Baina, egia zan da hemen ondila dia, ez da? Jo, eh? Euskal Herriakin konparatu... Hementxe egiten duzu lan? Hori da. Haiztu, olako bat Wall Streeten alokatzeak dirua balio jo du, ez? Ba, guriek izango du 8 metro karratu gutxi gora bera, eta pagatzen dugu 1.800 dolar, gure espazioagatik. 1.800 dolar, 8 metro, Wall Streeten. Hori da. Bale, dirua da, ez? Bai, dirua da. Dirua da, bai. Azkenean, Nueva York osua da garestia, ez Wall Street bakarrekar. Ose, jo, gainera zatoz, Nueva York osa hundia da, zatoz hemen zaude puntu oso klabe batean. Ikuste zuen bezala, kabina dazkau, on air, ba, justu deiakiteko. Ze dei? Ba, edo zein deiakiteko, ba, bintzat espazio privatu bat izateko. Ah, baina, telefono eta guzti, zenidu ez mugikorrakin egiteko... Klar, telefono dakazu hemen, ba, bintzat... Ez preocupatzeko, ba, bintzat zertaz. Kuriosu, kuriosu. Hemen hori, ba, bilerak ite ditugu, hau, espazio guzti hau konpartituak dira, ez da bakarik. Reservatu egin barritu zuezuek? Bai, reservatu egin berda, edo hori, ba, utxa baldin badago zartu, eta ez da. Ba, hau da gure ofizina. Guztasun bezala espazio txikila da. Bueno, baina nahikoa, eh? Sortzeko txoko bat izateko. Nola da? Zeuen sektorean hemen kompetentzia asko dago, hemengo kompetentziarekin lan egitea erraza da, oze... Ba, nik ustez kompetentzi asko dago, baina lan asko dago ere. Orduan, ba, betire errexago da, ze ba... Bueno, ba, gauza gehiago daude, ba, aukeratzeko nola, bai.
estatu batuetako industria textila, bakarrik banderak egiten, nik uste dut industria potentea izango dela, eh? Bai, egia esan da kale honetan bastante bandera daude, eh? Bueno, daiko patriotak dira, ez? Herri honetan. Bai, bueno, a ver, Nueva Yorken bai dira patriotak, baina nik uste dut, ba, estatu batuetakin konparauta hemen ez dira lain patriotak. Zan ere inmigrante asko daude. Claro, kosmopolita guada. Oso herrialde, bai, oso hiri kosmopolita. Patriotismoaz ari garela, The Trump Building dugu hemen. Bai, justu eraikina hemen dago, 30. hamarkadan sortu zen eraikin hau. Aha. Hemen egongo da bera? Ba, igual horko lehi horretatik, ez dakit, eh? Goi goi egin zango dugu ez dakit beha izango bat. Keinu bat egingo diogu, zein jokurritzen zaizu zuri. Ez dakit. Niri bai, nik badokat bat buruan, ez dut egingo, motuko naiz, bain, baina... badokat bat buruan. Wall Streeten zentroa. Hau da, neokapitalismoa eta oligarkia mundialaren bihotza. Exactamente, nahi gaine asko harritzaiz, ze ba, hiri honek dirupila bat mugitzen du, eta kontraste handia dago, ez da, kontraste ekonomiko eta sozial handia dago hiri honetan, bai. Ez kale pila bat ikusten dira kalean bizitzen. Eta beste hiritan, ba, ez dut hainbeste jende ikusi kalean bizitzen egia esan da. Bueno, hori da kapitalismoa, ez? Bueno, hemen dauden eskaliak daude, turista daudelako kale honetan. Turisten gatik, ez? Orduan, bai, ba, turisten gatik aurkitzen dira hemen, baina eskaliak Nueva Yorken eskina guztietan aurkitzen dituzte. Bai, ez bakarrik hemen. Bai, ez bakarrik hemen. Hori gaina ez dituzte asko emango dietenik, ez? Ba, segurunik ez. Ba, nik hemen ikasi nun New York Film Academy eskola honetan, zine eskola honetan. Eta justu hemen daka zezena, Wall Streeteko zezena. Ba, zezena justu da oporatasun ekonomikoaren simbolo bat da, hemen estatu batutan, eta da animali ba, indartxu bat, potente bat, eta bilakatu da Nueva Yorkeko... Ekonomiaren simbolo bat. Trumpen maskota beraz. Bai, eta bueno, hemen aurrean dakagun ba, neska dago, ba, behai justu ba, enfrentatzen, aurre egiten. Aldarrikatzen du emakumearen papela, ba, pixkat emakumeak ere bere lekua daukala ba, alderdi ekonomiko honetan. Industria potente eta agresibo honetan, eh? Bai. Ospitalea gustuko ez ditudan arren, ara joateko gonbidapena egin dit lagun batek. Zergatik esan ote diot baietz, bada Central Park ospetsuaren erdian dagoelako. Eta aipatu didanez, geure garuna hobe ulertzeko gako txiki batzuk emango dizkidalako. Eta sinetsi dazue horren premia pikin bat ere badugu. Adibidez, ikasteako zure burmuina aldatzen da. Baina zozertzen baldin badezu, lesio bat ikutzen baldin badezu, dana reorganizatzen da, berriro zuzen den pertsona izateko. Eta hori zopolikia da. Urua birrantolatzen da, automatikoki ez zuk zeuk baizik eta... Bai, eta hori ulertzia hori da nire lana. Ba, nahi dut zure burmuina estimulatu. Orduan, estimulatuko dut zure eskuan kortex representazioa. Bale? Honekin. Pulso bat egingo dut bakarrikan, zu eskua horrela jarri, vale? Lasai egon. Azte ustea egingo du. Ez, mugitu egingo da, zu nahi gabe. Vale? Porque pulsoa oso handia da, polaritatea aldatu egingo da, transmisioa jungo da burmuñatik muskulora, eta mugitu egingo da. Vale? Ados? Presa zaude? Ez. A ber, oso intensidade bajua jarriko dut, vale? Vale. Ados? Vale. Jarriko dut? Bai. Bai. Begiratu frentera, eta guain, hau jarri behar dut, cortex, prest. Bai. Ostia. Nola zitu duzu. Ui, ez de paranoia, eh? Pasada bada, eh? Eta iten baldin badezu kontrakzio txiki bat, guain dikana ondileakoa da. Zeola? Bai. Nahi zu probatu? Ez dutu indarra egin edo? Bai, bai, zu indarra egin. Eta behar, eh? Bat, bi, iru. Ostia, joder. Eta hori da eskoakin, hau aldatzen badin badet pozioaz, adibidez jartzen badin badet buruan erdi-erdi jan, zure hankak mugituko dira. Baina nik uste... Ez dut, zara sensazio... Oso, pixkat rarua da, baina... Berria da, niretzat. Bai, bueno, ez que... Ni mugitu dut besoa, nik nahi nuenean beti, eta horrein izan da. Baina hori pertsona batzuk daude, hori, ezin dutela mugitu ezerre, eta hau da, osona,
hori medikuentzako eta ikerketa egiteko, jakiteko nola dauden muskulu horiek. Eta honek funtzionatzen du, sanitut, adibidez, medulan lesio bat baduzu ere, honekin funtzionatu egiten du. Bai. Euskara ikasi zuen Amerikar bat ezagutzeko gonbidapena egin didate. Horretarako mila aldiz zineman, baina aurrez aurre inoiz ikusi ez dudan Manhattanera joango naiz. Kaixo, Emily. Kaixo, ongi etorri. Zer moduz, mila esker. Ongi? Bai, bai. Bai, ondo, ondo. New Yorkeko azara zu, ez? Bai, bueno, Connecticutkoa naiz, baina Brooklynen bizi naiz orain. Zenbat urte dara matzaztu Brooklynen bertan? Zazpi urte. Zazpi urte. Bai. Eta zehazkin nun gaude orain? Hau ez da Brooklyneko zubia, ez? Ez, ez. Da Queensboro Bridge. Queens, ez? Queensboro Bridge. Queensboro Bridge. Bai. Aizu eta zertan zabiltza zehazki, New Yorken? Ah, zinema egin. Zinema egin zan? Bai. Ah, ez egiten duzu? Ze paper izan? Ah, bueno, asko gaza baina zuzendaria eta gidoia eratzea. Gidoia? Eta ere bai kamera grabatzeko dokumentala eta fikzioa. New Yorken asko lan egin. Lan asko duzu, New Yorken. Bai, bai. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across USA. Ez dut, leku hau eta eskailera biek, eta oso ezaguna egiten zait, niri? Bai. Hauze... Untouchables, ezagutzen duzu, bai. Eta herri bai North by Northwest, Hitchcock. Hitchcock. Hemen egon zen, beraz? Bai, bai. Seven. Seven, Morgan Freeman dago horrez, da? Bai, bai. Asko ezaguna egiten zait, niri? Eta New York osoan, asko pelikula grabatzen. Eske, bai, New York da pixka bat, zinema plato bat baliz bezala, ez? Bai. Niri sensazio hori ematen dit, alde batean da bestean. Bai, bai, eske asko lekua mitikoa dago. Bai, leku mitikoa. Adibidez, Grand Central Station, edo Brooklyn Bridge, edo Queensboro Bridge, eta Ghostbusters Manhattan liburutegia. Liburutegia, bai. Bai, orduan, bai, askok lekoa. Eta Grand Central Station, orain dela eun urte, bezala da. Igual da. Ez da aldatu. Bai. Eun urtetan ez da aldatu. Bai, bai. Orduan... Horre laguntzen du, ere beste garai bateko pelikulak egiteko. Bai, bai. Zuritok atu zaizu, New Yorketik grabatze asko, suposan du, baiet. Bai, dokumentala bai, baina luzemetraje ez permisio. Ah, baimen asko behar dituzu. Bai, bai, orduan... Baimen eskatzea eta zaila izango da, eh? Dokumentalak egiteko usten dintzute eta... Bai. Zer lazio duzu zuke euskararekin? Zergatik, zain duzu konektikateko azarela? Bai, bueno, joaten nuen euskalerriera. Bai, euskalerriera. Bai, lasterketa egiteko. Lasterketa? Bai. Bai, korrika egiteko, bezainen ezagutzen dut. Beasainen? Bai. Bai, nire txetineko gertu da hori, eh? Ezkuntza oso desberdina da. Arrituta, ez bai. Eta ez dakit oso polita da. Eta bakarka liburuak errazi nuen. Gero zuzen nuen bakarka eta... Bai, eta hasi nintzen bakarrik. Zure kabuz, bakarka. Bakarka. Bizi nintzen bost urte Donostian, eta iru, edo, zei hilabete ikasi nuen euskaltegian. Aha, euskaltegian. Baina gero, bueno, grabatzen nuen filma bat euskaraz. Euskaraz egin zen nuen filma bat? Bai. Eta hori? Zer filmu montatzen? Bueno, izan da Song of the Basques. Song of the Basque. Eta da dokumentala bat Euskal Herria kultura buruz. Eta zer, ingeleraz da, dokumentala bera? Bueno, da euskaraz eta pixka bat gazteleraz. Bai, gazteleraz. Baina subtitulo ingleses. Ez que ez du nahi egin Euskal Herria kultura buruz filma. Eta gero ingleses dob. Orduan, eta igual idea, ez da idea oso komerziala. Azko jendea zen du behar duzu, dobi, ez euskeraz, ez nahiteke, ez gehi
nirentzat, Euskal Herria, euskeraz oso importantua da. Mm. Orduan, ez dakit, beste kultura, igual ez da zure euskuntza, ez da oso importante edo zure kultura, baina nirentzat, Euskal Herria, zi, bai. Euskal Herrian euskara du, aizu Emili. Ba, mila esker, benetan. Itxun, momentu bat. Ekeriko naiz, nire bakarka. Zure bakarka da, hau? Zure lehenengo bakarka? Bai. Eta uste dut igual ematen diogu beste jendea New Yorkakoan. Norbaiti ematen nahi duzu? Bai. Testigua pasatzen nahi duzu? Bai. Ai, eh? Ea beste Euskal Onski bat sortzen dugun? Bai, igual bai. 1989, another summer. Sound of the funky drummer. Music hitting your heart, cause I know you got soul. Hey, listen if you're missing, y'all. Swinging while I'm singing. Hey, giving what you're getting. Knowing what I'm knowing. While the black band's sweating. In the rhythm I'm rolling. Gotta give us what we want. Gotta give us what we need. Hey, our freedom of speech is freedom of death. We got to fight for the beat. Ongitorri, welcome. Argia du, bintzat, eh? Argia, bai. Zentzu datu zamen. Kaixo. Zaleon, kaixo. Zer modu? Hombre, peio. Peio dau. Nerea, ez da? Nerea. Zerra. Tarane. Kaixo. Tarane. Kaixo. Kaixo. Ta, itzolun dago? Aitzol ez dakigu. Hortik ibiliko da. Hortik ibiliko da, bai, bai. Eskutatu egin dago. Zados. Hortik dago. Bai. Zer moduz, Nerea, zongi? Ongi. Bai. Ongi, posik. Kaineroa iria. Bai, bai. Baina goikalde honetan lasaiago bizi da, eh? Eta ze asmo hemen, urte bete, ez da? Bai, bai, bai. Hortako etorri gara, bai. Bai, egia zan, asmoa zan, eskatu nuenean beka... Denekin pentsatu nuen, etzen niretzat bankarri. Eta gero behartuta eurek etorri, baizik eta... Ez, azkenean aukera denontzako da. Bai. Hori pentsatu nuen, umeak, ba, inglesa ikasteko eta beste... Ba, kultura batzuk eta ezagutzeko, bai. Nereak, ba, bueno, berarentzat ere hor bada aldaketa handi bat. Eta, bueno, ez? Denontzat, denekin pentsatu nuen. Denentzat da esperientzia bueno, berazaria, eta denek utzi duzu zerbait Euskal Herrian, ez? Bai, bai. Baina beti da, nina izan dugu urte betez Nueva Yorkera etortzea. Bai, ez? Baina da, hola, amets bat, ez? Eta, ba, amesten ditugu gauza asko, baina beti ez dira betetzen. Baina, bueno, oraingoan, bai. Bai, bai, eh? Bai. Ahi ba, zer prestatu duzu? Zer da itzol ba? Zer du hau? Apaixe? Crispies prestatu joz? Eskerrik asko. Dana dute hauek, eh? Hor da bil, bueltaka, eh? Bueltaka, bai. America, I just checked my follow and listen. You motherfuckers owe me. Lagunik egin duzu hemen, Aran, lagunik egin duzu hemen? Bi. Bi lagun egin dituzu ja hemen? Eta zenbat egun dara matazu eskolan? Bat. Bi egun, bat bi egun eskolan eta ja bi lagun. Bueno, urtea maitzerako pila bat izango dituzu, eh? Zeigarren kalean Al Pacino jaio zen. Al Pacino, bertan. Bai, hogeigarren mendean, hau italiar pobreen auzo bat zen. Oraindik hor lehen abenidan badago mafiaren jatetxe bat, zer esan nahi duen horrek. Ba, mahaiak alokatuta daude, familia bakoitzak mahai bat alokatzen du, eta familia horrek bakarrik jantzak. Zuta biok ezin gara zartu. Hori bertan dago, hemen? Bai, nahiz eta... Bileteak atara ezin gara zartu. Zago modurik. Ez lehen abenidan orain, bueno, hori nahiko arriskutsua da, krak saltzaileak, heroina, droga, heroina, marihuana, gauza guzti horiek. Eta gero, ba, Arantza, 116. kalean, mexikarrazko bizi dira, gaur egun batzez ere hemen portorrikeinoa mexikarrak daude, gero hor erdi aldean eta mendebaldean komunitate beltza bizi da.
getoa. Geto kutsua dute denek, ari zara klasifikatzen? Adibidez, edifizio horiek proiektuak dira. Orduan hor, oso jende pobre, pobre, pobre bizi da. Ba, zoritxarrez, jende asko pobrea dena, beltzak dira, orduan, ba, pizka bat ez dakit. Hor sartzen gara arrazakeria problemekin. Aizuta, New York esan duzu, baina zergatik zehazki Harlemera? Bueno, nire lehen etxe bizitza Bronxen zegoen, ora llegatu nintzenean, baina ona etorri nintzen, nire antzerki klasiko kide bat euskalduna zen, eta hemen bizi zen. Da, orduan, bueno, ba, euskalduna? Euskalduna gazkenean beti elkartzen gara. Horregatik etorri zine Harlemera. Bai, bai, eta, bueno, batez ere Manhattaneko azken auzo merkea delako. Eta, bueno, gu artizak badakizu beti gabiz, bueno, bizitza bohemia eta hori bai beti gabiz hor. Bale, zer da, oso garestia da Nueva York, orokorrean. Bai, bai, oso garestia, oso garestia. Bai, hemen prezioak asko aldatzen ari dira, orain hemen alokairuak 2.500 dolarretan daude, baina downtown Manhattanera baldin basoaz, 5.000, 6.000, hori oso errez. Brooklynen biziden jende asko, gela bat izateko 1.000 dolar pagatzen dute, oza, eske... You keep saying you got something for me. Something you call love. Ba, behitu hemen, enda Maseigarren kalean, bat ez ere hau, Mexikarra auzoa da. Mexikarra takoa... Bai, kutsua du, non nahi. Bai, aguas freskas, ez duten diotena, bitxikeri dendak daude... Bueno, zatuko gara bitxikeri dendara eta hemen ikusi lucha libreko maskara... Kotillatzea, kalabera... Oso Mexikarra, ez? Tinta bita, bai. Jena, sustrai azteka, you know? Zartuko gara? Venga, kotillatzea. Beitu. Ba, hemen oso gauza bitxiak dauzkate. Bueno, niri asko gustatzen zaidan gauza bat da zelan, bueno, amatxu oso garrantzitsua da Mexikal kulturan. Suerte hona izateko, untxi hankak saltzen dituzte. Habe, benetazkoak dira ez? Bai, benetazkoak dira. Bai. Eta koiote hortzak ere, bai. Eta horiek ere benetazkoak? Bai. Bai, eh? Eta legala da horrela saltzea, o...? Bai, ez da. Beitu bat, negu gorrian baldin bazaude, eta animali bat hil behar baldin baduzu jateko, eta gero bere larrua erabiltzen baduzu, pues bueno, igual, elitxe dake pena emango, baina bestelan, pues, polita da, baina... Nire okat etxean horrelako txakur bat, txiki-txikia, txiki-txikia, zukere, eta horrelakoak ikusten ditu denek, ematen ditu. Ja, ja, ez, ja. Zite, hola, grazia hundi ditu. Egia da, egia da. Baitu zelako txano polita. Mexikarra hori, tipiko. Bai, hau Txabela Bargazen abesti bat abesteko. Yo quiero luz de luna para mi noche triste para sentir divina la ilusión que me trajiste para sentirte mía, mía tú como ninguna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Yo... Bueno, Apolo famatua. Bai, hemen txegara. Ba, behar bada Manhattaneko antzokirik famatuenetarikoa. Badakizu, 1914ean eraiki zutela, eta 20 urtez, white people only, polizi zegoen, bakarrik azal zuria zeukaten jendea etortzen zen gauzak ikustera ona, eta gero jabe aldatu zen, eta 1914ean Aretha Franklinez, Ella Fitzgeraldek, bere debuta egin zuen 17 urterekin hemen. Eta hartetik aurrera, ba, oso abeslari famatuak. Hall of Fame moduko bat dago hemen ere, ez? Bai, Prince, Celia Cruz, Michael Jackson, hemen denetarik izan dira, ezta? Mundu guztia dago hemen, krem dela, krem, bai. Historia du, historia hundia. Bai. Ez du, ba, hemen utiko zaitut, zure torkizuneko taulan, eta... Baina egunen batean elkarrekin abesten dugun, ose ozer, ez? Bai, tokatuko zaigu igual, eh? Bai, nik uste, bai. Hemen ez bada Euskal Herrian. Bai. Bye.
Guillermoren marrazkiek mugak zeharkatu dituzte Atlantikoaren bi aldeetara. Kips Bay auzora goaz orain, bere komiki denda kutxunenean Joanes ezagutzera. Bueno, bueno, komiki denda galanta. Nik, how are you? Hemen zure lana aurkitu dezakegu? Bai, non norbaiten izan behar da. Obea, hemen dago hecho. Hemen dago zure lana? Bai, hemen izan behar da. Hemen. Hau da Joanes. Bai, hori da Joanesen lehen trilogia. Joanes, hau da komiki euskalduna. Bai, bai. Bueno, ingeles ez ari argeita dut dut, baina... Edabide batxoena buruz, Ameriketan egindako lehen euskal komikia. Bai? Jara orte, bakarra, bentsat. Historien oinarritutako idea bat da, baina izatez fikzio ez da historia bat da. Beste herrialde batxoetan dituen baliokideak adibidez, estatu batuetan kaboia, Japonien samuraiak, eta Eskandinaviako herrialdeetan bikingoak. Gauza guztia gaia antzekoa dira, azken finean westerna antzekoa. Euskal Herrian balezaleak. Bai, nik uste gure westerra ura dela. Ez eta nolatan sartu zinen zu marrazkilaritzaren mundu honetan? Ni unibertsitatean nengoelarik marrazki bizitunak egiten zituen estudio batean hasi nintzen lan egiten, eta urte bat ondoren nire burua pertsonalki eta profesionalki hasitzeko, irira etortzea erabaki nuen. Batik bat, komiki industrian, ez komiki industrian bezik, eta marrazki bizitutan dagoen industria lan egiteko, baina hori zen gauzatu, eta hori ez komikia egiten dituen tipo bat ezagutu nuen, eta beraren ego azpian hartu zidan, eta erakutsi zidan era, beraren txarra zen nintzen lan egiten. Laguntza ere bezala. Zaten dituen, nire dirudietan, sakonak egiten bain dituen, eta zaten dituen euskal keinoak, poster bat negu gorriarekin, edo laguru bat, edo alako zerbait. Tipo honen lanetan? Bai. Hori ze kompainiak? Marvel. Marvel, ez? Oso potentea da hori. Bueno, bai, oinarri zutabe, bi zutabe daude industrien, Marvel eta DC, eta Marvel da... Eta hor, negu gorriaken posterak ikusi ditzakegu agertzen? Negu gorriak eta, bueno, beste eren euskal keinuren bat. Hasi zaitez hemen dekin... Bai, hemen DC, Marvel. X-Force, ez da? Bai, X-Force eta baita dago bat ditzen dela Hellhaul. X-Force hemen badago. Bai, bai, bai. Abitu, hemen da. Biak daude horrez? Bai. Aba, hemen egu horri baten poste bat marrastu. Hor da? Bai. Ia zen horri aldean dagoen. Amea, hemen txemertu. Tio polita da, eh? Ara, ara, ara. Buen, zarietu, sartu nituen, ba, dut aldea, ba, lako... Bai, atzean dago, bai. Urtz jartzen du hemen. Bai. Ez? Bai. Eta urtz taldea torrezen New Yorkera urte horietan jokatzera, Fermin Muguruzarekin, eta berak ikusteko aukera izan duen zuzenean, eta geratu zitzaidan urtzaren gauza eta urtz jarri dintuen pio bat aldea. Ez du, baina begira, dut Euskal Herria Atletik sartu duzu, ben? Zer dago? Milioika lagun ara eta ona lanean, autoartean, etxe horratz inpertsonaletan. Hori da New York. Eta iluntzean arnasa hartzeko premia estresa astintzeko larritasun ikaragarria. Non ote daba hori? Hiriaren birikean, Central Parken. Eixo! Baldiko! Zer modu? Azondo. Ongi? Zer dezu? Hostia, ze pasada, ez? Espektakular, eh? Zein dezu? Zer dori? Estimulazio gehiagin eman dizut uste. Zer dizut gustatzen? Bueno, igual... Discreto, alia. Igual, ni korrika jugo nahi, eta zu, igual, ba... Atletik edo, eh? Akaso tortzia. Lotxan bat edizu nirekin joatea, ya. Zer da hori? Bai, eh? Benetan. Oantxa, New Yorker total, eh? Bai, kantea mateko, erosi ditut. Bai, no, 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 bai, bai. Bai, horiek hemen utzi, eh? Bai, ze ba. Euskal Herrira era mamaretizu? Arbiztu nagoekin ateratzeko asma dut. Ostras. Bale, bale. Bueno, leku ederra da, eh? Korrika ibiltzeko, ezta? Gustatzen zait pila bat. Hainbezala nahiten dut, que honea etortzia da nire momentu bat, ba... Fori... Lasaitzeko... Kaina... Baina, olako hiri batean, hainbeste kaina sartzen izun hiri batean, jendeak beharra duela, ze jende pilo bat korrika. Jende pilo bat, baina baita ere 8 milioi pertsona bizitzen, zike... Ez dela txikia. Jende asko dago, bai, bai, bai. Baina, guztatzen dut pilo bat etortzia, eh? Etortzen nahiz igual bi, iru, lau aldiz... Astean.
Hilabetean, edo urtean, ez dakit. Ez, aztian, aztian. Normalian, ni presio asko dakat, ez? Eta naiz oso reaktiboa. Zuz esaten dira zut, esan ba! Eta hori, zuri esaten dizut, eta ez da zergatzen. Baina lanian egiten baldin badet, ba, igual gatzen dut milioi erdi, proiektu batean. Bai, bai, bai. Edo, ardura horiek, ez? Bueltan horra bat. Edo nire jefia, zeo ze. Gerraren ostean dator pakea, eta pakearen ostean lagunekin egoteko gogoa. Hemen askok etxeetan egiten omen dituzte planak. Elkartu, afaldu, edan, kantatu. Akaso ez gara hain ezberdinak. Kaixo! Kaixo! Ongi? Ondo! Ai, bueno, izton jende pila dugu hemen, eh? Ongi etorri, nire etxera. Mila esker. Beti dago jende asko hemen. Bai ez? Bai, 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 bueno, hau ekarri dizut. Txakolin motil bat. Ay, es que ricasco. Handik hasita. Hello, everyone. This is Peyo. Zure laguna ez zaldi, hemengo dena New Yorkinoak edo... Ez, que ba, que ba, que ba. Denetarik. Bai, dazkat, bueno, bat amerikanoa da, bestia libanesa, israeldekoa, txilekoa, denetarik dago. Hori diferentzia handia da, ba, Bartzelona bizi nintzanien lagun guztiak medikoak zian. Eta osondo pasatzen nuen, eta osondo zehon, baina honea etorri nintzanien, ez dakit, baina burua ireki intzidan, ikuste. Eta konturatu nintzen, zozei gehiago behar nula. Ez bekarrikan jendia zagan. Beste arlo batzutako, igual beste... Tarduan dazkat lagunak diala, ba hori, zientzialariak, coach of high performance, lan egiten du Red Bullekin, eta bere enpresa pribauta daka, artistak, eta musikalaria, eta aktoria. Hau musikaria da? Bai. Galdetik ez da? Sí, markatu. Excuse me? Guy. What's your name? Guy. It's not a real name. He has another name. Oh, dude. No, is it my real name? Yeah. Pablo Emilio Escobar Gavier. I didn't expect that. Es de aquí herderas, baina de aquí nada from Narcos. Ah, sí. That's it. Guys, so you're a musician. Yeah. What do you play? Guitar. Guitar. A lot of guitar. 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 I sing. I love it. You sing? Mm-hmm. In what language or? Mostly Basque. Mostly Basque? Really? Do you sing in Basque? Really? Really? I love it. What can you sing in Basque? Many songs, but my favorite is Txoria Txori. Txoria Txori. Txoria Txori. Mikel Laboa. Sí. Benetan ari da, eh? I love it, bai, yes? Benetan ari da. Is that true, really? No, really. I need to hear that. I love it. I love it. Could you play it for me? Yeah. That'd be amazing. So let's finish with this and... Okay. Yeah. Let's do it. Great. That's gonna be good. Sure. Fata motatzen da, eh? Janaria gehiena. Bai, ez? Janaria eta familia. Akat amona bat, eta azkala 83 urte. Asi que bizitan jun berde. Eta bera oso ondo dago, paseatzera juten dan. Eta daitzen diot, ba igual, astian bitan edola. Eta daitzen dinean, zaten dit, bueno, tortzen zara nia, jungo gara faltzea, baina bakarrik. Horrela itzea egiten dugu, gero gauzetaz, eta gero kafe hartzea jungo gara, eta pasada bat.
nizkio nerea izango zen eltzuen alden gengo baina nonela etze Atzean uzten dugu mundu bat kasik fikziozkoa. Eta kasik gabe, fikzio hutsa dena. Baina fikziozkoa izanagatik, hain zuzen, oso erreala dena guretzat. Bagoaz munduaren bidegurutzean izan garen sentimenduarekin. Han non bideek eta ametsek bat egiten duten. Goodbye, New York. Hemen geratzen da Hudson Ibai bazterreko babelgo dorre bitxia. Grinatik bezain beste daukana nostalgiatik. Daukanaz bezalaxe dakiela oroitzen galdutakoaz.